Ehunka lagun bildu dira Donostian kantuz, egunkaria libre aldarrikatzeko. Eguerdiko 12etan bildu dira Trinitate plazan. Ondoren, Partizaharreko kaleetan barrena, abesten jarraitu dute. Egunkaria auzia salatzeko eta auzipetuei babesa emateko. Martxelo Otamendi eta Joan Mari Torrealdai egunkariako auzipetuak ekitaldian izan dira. Euskara hutsezko egunkari bat, eta ez simbolikoa. Gure jarrera gaurko ekitaldian da azkenean bi hitzetan edo bi adizetan laburbildu daitekeena. Alde batetik eskerrak emateko hemen bildu den jenteari eta hemengo jente honen bidez Euskal Herri osoari, euskalgintzari, gure auzoetako jenteari gure alde lan egiten ari delako. Eta bestetik eskatu baita ere, gelditzen zaigun bide txiki hontan, 6 urte eta 9 hilabeteko bide luzea egin ondoren badirudi orain egun gutxi falta zaizkigula, hortan ere laguntzen segitzeko eskatzen diegu. Eta beraz, gure hitza da, eskerrik asko eta eutsi atxikimenduari. 2003an egunkaria itzi zutenean sortu zuten kantu jiran, eta ordutik hileko 3. larunbatero biltzen dira. Hala ere ez diote beti eman aipatutako izaera. Gaurkoan ordea, gogotsu kantatu duten egunkariaren kontrako epaiketa salatzeko. Importantea da herriko jendeak parte hartzea. Eta nahi duguna eskatu. Gure eskubideak eskatu batez ere. Garrantzitsua da eta gainera etorri den jende kopurak erakusten du jendea bero badagoela eta gogoa baduela, ez? Nolabait salatzeko bidegabekeri hori. Eta ia iristen den mezua hemendik kanpora ere. Astokeri bat, ez dut ulertzen hori nola nahastu iten dugu batzu bestiakin. Ez dago astokeri bat da.